Eustakio, umeak modu sinple eta ikusgarri batean programatzen ikasten hasteko modu bat izateko sortu dugu. Gure robota pack batean prestatu dugu, eta bertan funtzionatzeko behar den guztia dago. Packean errobotaz gain, errobota nola erabili azaltzen duen eskuliburu bat eta ibilbidea egiteko piezak ere badaude. Robota guk diseinatu dugu hasieratik. Pieza guztiak 3D makinan edo laser makinan sortu ditugu, baina horren aurretik pieza guztiak frikaden sortu ditugu. Gainera, ibilbidea egiteko piezak espreski sortu ditugu gure robotarentzat. Robota funtziona zezan kodea eta programazioa sortu behar izan dugu. Gainera, kontrolatu ahal izateko aplikazio bat sortu dugu App Inventorren eta Bluetootharen bidez konektatzen da plakara funtziona dezan.